Ikusiko dugu hemen nola Comptonek nola azaldu zuen berak egindako esperimentua. Gora ezazuen nola esperimentu horretan, Comptonek egindako esperimentu horretan, X-piak lagin baten kontra, karbono lagin baten kontra jotzen zuen, eta hortik X-piak sakabanatzen zirela, eta ikusi nahi zuen nola X-pien uiluzera aldatzen zen sakabanatutako angeluen funtzioan. Hori da aztertu behar dana. Horretarako, X-izpien irudia, Comptonek erabilitako X-izpien irudia, partikularena izan zen. Orduan, berak suposatu zuen, hau azaltzeko, berak errastu egin zuen nolabait esperimentuan gertatzen dana, eta berak suposatu zuen nola, fotoi bat datorrela, eta fotoi horren uhin luzera da esperimentu daukan uhin luzera, eta maiztasuna bat dauka, beraz azken finean fotoi horrek badauka bere energia eta badauka bere momentu lineala, eta fotoi hori, fotoi horrek geldirik dagoen elektroi baten kontra, zer esanik ez laginan barruan dagoen elektroi baten kontra jotzen du. Baina gauzak errazteko hementxe superak suposatu zuen elektroi hori geldirik dagoela. Eta zergatik geldirik zer esanik ez, hurbilketa bat da. Laginaren barruan elektroiak ez daude geldirik, badaukate energia bat, baina zergatik kontsidatu zuen elektroiak geldirik erabiltzea edo kontsidatzea hurbilketa on bat izan daitekela. Beraz, horretarako hementxe daukagun irudia nolabait errealistago izan daiteke, daukagu hemen erradiazioa, datorren erradiazioa, hauxe da laginen barruan dagoen atomo bat izan daiteke, eta neurri handi batean, lehenengo eta behin, daukagu gerutza elektronikoa horregatik, suposatzen da lehenengo elektroien kontra talka egingo duela. Ja orduko garai batean, orduko garai horretan, 1922an ja atomoen irudia ezaguna zen. Zer esanik ez elektroi hauek mugitzen ari dira, baina elektroi hauek daukaten energia elektroi volten magnitude ordenekoa dugu. Aldiz, berak erabilitako fotoiak X-izpiak dira, eta X-izpioiek daukaten energiaren magnitu ordena kiloelektroi voltekoak dugu. Orduan, kasu honetan elektroien energia arbuiatzeak ez da hurbilketa txarra. Eta azken finean, gora ezazue, fisika hurbilketak egitearen artea da. Orduan, hurbilketak egin behar dira, alik eta mesprezatzeko, kentzeko, importanteak ez diren gauzak eta bakarrik geratzeko fundamentalak diren gauzekin. Hori dela eta orduan, kasu honetan berak egindako hurbilketa hauze, zentzu duena da, eta zer esanik ez pilo bat errazten du kalkulua. Orduan, berak erabilitako irudian, esperimentuaren irudi honetan, hurbilketa honetan, fotoi bat daukagu, fotoi hori talka egiten du geldiri dagoen elektroi baten kontra, eta talkaren ondorioz, elektroia ateratzen da, eta horrekin batera baita, fotoia sakabanatzen da. Elektroiak zer esanik ez ateratzerakoan, fi angelu bat osotuko du, hasieran fotoiak zeukan norabide honekiko, eta bestaldetik hementxe tita adierazten du fotoiaren sakabanaketak, duen desbideraketa angelua fotoiak hasieran duen norabide honekiko. Sakabanatzerakoan elektroiak izango du bere energia eta momentu lineala, eta P bezala adieraziko ditugunak, prima bezala, talkaren ondorioz ateratzen direnak ditugulako, eta gero bestaldetik, fotoiak ere izango du maiztasun berria eta uhin luzera berria primarekin adieraziko ditugunak. Eta hori dela eta orduan, hauen energiak gamma fotoiaren ezaugarriak aztertzeko aspi gamma adieraziko dugu edo P aspi gamma adieraziko ditugu. Eta prima hauek da talkaren ondorioz aterateko energia eta momentu linealak izango ditugu. Orduan, hau da hementxe gertatzen dara, beraz guk azken finean zer da aztertu nahi duguna. Guk aztertu nahi duguna da nola aldatzen den hementxe dagoen lambda prima hau, hasieran dugun landarekiko titaren funtzioan, ze titarekiko ikusten den nola lambda prima hau aldatzen dela. Beraz, hori da aztertu nahi duguna. Lambda prima nola aldatzen den titaren funtzioan. Eta horretarako, Comptonen berak erabilitako hurbilketa, hementxe talka honetan gertatzen den hurbilketa, oinarrizko partikulak direnez, orduan printzipioz ez dira nolabait deformatzen, orduan aplika dezakegu, talka elastikoetan gertatzen den, betetzen den printzipioak. Zeintzu dira, betetzen diren, kontsebatzen diren kantitateak, ezagutzen ditugunez, hauek dira, bai momentu lineala eta energia dugu.
Orduan, hasieran daukagun energia, fotoarena gehi elektrioarena, da azkenean talka eta gero daukagunaren berdina. Eta momentu linealarekin gauza bera. Gauza honetan zer esanik ez kontuetan hartu behar dugu momentu lineala kantitate vektoriala dugula. Bueno, orduan, oraintxe egingo duguna izango da hau pixka bat landu egin beharko dugu, hemetik ateratzen diren ezaugarriak aztertzeko. Eta hori da ondoren egingo duguna. Bueno, horretarako, hemetik hasiko gara. Horretarako erabiliko ditugun kantitateak edo energia adierazteko erabiliko duguna kontuan izanik hasieran datorren X izpia dala, datorren fotoi X izpia dala, orduan nahiko energetikoa izanik, eta beraz elektroia ekar dezaken energia, gertaiteke erlatibista izatea, hori dala eta orduan energiaren adierazpenak eta momentu linea adierazpenak ateratzeko, batez ere energiaren adierazpenak ateratzeko, adierazpen erlatibistak erabiliko ditugu. Hau da, ekarratu, da M0 karratu, C berlau, gehi P karratu, C karratu. Hau da, fotoaren kasuan, fotoaren masarik ez daukanez, orduan fotoaren kasuan, betetzen den erlazioa, momentu lineala eta energien arteko erlazioa hause dugu. Eta gero, bestaldetik, fotoaren kasuan ere, fotoaren energia Plancken maiztasunarekin, unizerarekin erlazionatzeko Plancken erlazioa erabiliko dugu. Hau da, fotoaren energia da Plancken konstantea bider maiztasuna. Beraz, kasu honetan, bi hauek elkartzen baditugu, fotoaren momentua izango dugu H nu zati C. Edo bestera batean esan da H zati lambda. Beraz, fotoaren momentua zuzenean dago landarekin dago erlazionatuta edo maiztasunarekin dago erlazionatuta era honetan. Beraz, has gaitezen hementxe daukagun ekuazio honetan eta lehenengo hasiko gara lehenengo honekin eta horretarako egingo duguna da hementxe dagoen energiai jarriko diogu beraiei dagozkien adierazpenak. Lehenengo fotoaren energiarekin hasiko gara, beraz, horixe dugu C bider P gamma da berdin elektroia duen energia pausagunean dugu, baina P0 izana badauka pausaguneko energia adierazpen energia kontutan hartu bat dugu, adierazpen erlatibista erabiltzen badugu. M0 C berbi. Eta berdin gauza bera, baina talka eta gero. Beraz, horren kasu honetan, elektroiak badauka energia, badauka momentu lineala, beraz kasu honetan, talka eta gero elektrioi dagokion energia hause dugu. Horren egin duguna pixka bat, hementxe erro hause dugunez, gure helburua izango da hemetik erro hori kentzea, pixka bat txukunago jartzeko, orduan hemeko hause beste aldera pasatuko dugu, eta C guztietan agertzen denez zati C egingo dugu. Orduan hori egiten badugu, daukaguna da P gamma minus P gamma prima, gehi M0 C karratu, da berdin, erroa. M0 karratu, C karratu, gehi PE prima karratu. Hau izanik, orduan egingo duguna izango da, bi aldeen karratuak aterako ditugu. Baina emekoak egiterakoan, hau bloke bezala kontxiatuko dugu, eta beste bloke bezala emekoa. Beraz, karratuak egiterakoan, P gamma minus P gamma prima karratu dugu, gehi M0 karratu C berlau, gehi bi aldiz P gamma minus P gamma prima M0 C karratu, barkatu mentxe zati C egiterakoan, hemen zati C, hemen dana guzti hause zati C egiterakoan, MC karratu zati C, MC geratzen zaigu, beraz MC geratzen zaigu hemen, beraz hemen geratzen zaiguna da M0 karratu, MC karratu. Eta berdin, jarraitzen dugu, karratu egiten dugu, M0 karratu, C karratu, gehi P prima karratu. Oso, orduan ja badaukagu hause txukun, ikusten duzuen nola bi hauek simplifikatzen dira, eta meti ja badaukagu nola baite askatuta, daukagu talka eta gero elektroiak izango duen momentua. Hori alde batetik. Eta gero bestadetik pixka bat lan egingo dugu honekin, ze gure helburua izango da dana fotoen ezaugarriak jartzea. Alde honetan daukagu hemen fotoen ezaugarriak. Hementxe dugu elektroiaren ezaugarri bakarra, hau da, momentu lineala. Beraz,
momentu linearen beste adierazpen bat aterako dugu, eta horretarako egingo dugu hementxe daukaguna honekin. Bai, orduan egingo duguna, izango da, hause landuko dugu, hemetik askatuko dugu, jarriko dugu bakarrik talka eta gero daukagun elektuen momentua, eta hementxe karratua agertzen denez, orduan honen karratua egingo dugu. Beraz, lehenengo eta behin, hause duguna hasieran elektroa duen momentu lineala nuloa denez, bazkeratzen zaiguna adierazpena alde batera, eskerreko aldera pasatzen baditugu, fotoiaren ezaugarriak, hau da, geratzen zaiguna. Eta, beraz, hemen P' agertzen denez, eta gure helburua izango da, hemen jartzea beste honen adierazpen bat, fotoiaren ezaugarriak eta horretarako hau erabiltzea, beraz, honen karratuak egingo ditugu. Beraz, honen karratua egiten badugu, daukagu hemen, P gamma karratu, gehi P gamma, hause prima dugu, beraz P gamma prima karratu, minus bi P gamma prima kosinu tita. Hau da, hementxe duguna. Eta hau da berdin P prima karratu, baina P prima karratu da hementxe dugunaren berdina. Beraz, jarriko dugu P primaren karratu honen ordez, jarriko dugu hementxe daukagun adierazpen hauz. Baina adierazpen hauz egiterakoan ja egingo dugu hementxe dagoen karratu horren adierazpena. P gamma karratu, gehi P gamma prima karratu, minus P gamma prima. Gero zaretik daukagu, gehi bi P gamma minus P gamma prima, M0 bider C. Orduan, mentxe badaude gauza batzuk, simplifikatzen direnak, hau eta hau alde batetik, eta orduan egingo duguna izango da, hau alde batera eramango dugu eta hause beste aldera eramango dugu. Orduan, hau pixka bat ordenatzen badugu, orduan daukagun adierazpena, gero hortaz gain hementxe dauden bikuak ere simplifikatu ditzakegu, eta hau alde batean jartzen badugu eta hause beste aldera pasatzen badugu, orduan daukaguna zera dugu. P gamma minus P gamma prima. Hau biderkatzen dago, M0 bider C. Da berdin, P gamma prima, bat ken kosinu tita. Orduan pixka bat hause txukunago jartzeko, hau satitzen pasatuko dugu hemen, eta satitzen pasatzerakoan, geratzen zaiguna da, P gamma zati guzti hause da P gamma prima, minus basati P gamma. Guzti hause, bider, M0 bider C, da berdin, bat ken kosinu tita. Gero bestadetik, gora ezagun, lehen garatutako momentu lineala, ordan bada garaia momentu lineala, bera, fotoiaren momentu lineala, zuzenean, uin luzerarekin dago erlazionuta. P gamma hori, ikusi dugun bezala, H zati landa dugu. Ordan, ja, ordezkatuko dugu hementxe agertzen diren momentu linealak, fotoiak duen uin luzeraren funtzioan. Orduan, hementxe agertzen dana, hau da, lambda prima zati H minus lambda zati H M0 bider C da berdin bat ken kosinu tita. Eta azkenik hementxe dagoen bakarrik utziko dugu, lambda prima minus lambda utziko dugu, berdin zaiguna da lambda prima minus lambda, azken finean uin luzeraren aldaketa, da berdin H zati M0 bider C bat ken kosinu tita. Eta hause da Comptonek lortutako adierazpena aztertzeko guk nahi duguna. Hau da, zein den fotoiaren x-izpien uin luzeraren aldaketa, hau da, talka eta gero daukan uin luzera, hau da, talka baino lehen daukan uin luzera, beraz hau da, uin luzeraren aldaketa da konstantea hau, bider batken kosinu tita. Tita dugu, hasierako norabidearekiko fotoiak duen, sakabanatzerakoan duen desbideraketa angeloa dugu. Eta hementxe ikusten dugunez, konstante horri, izen bat emoten zaio, konstante honek duen izena da Comptonen uin luzera, L azpi C bezala adierazten dana, eta izatez hementxe jartzen badituzue zenbakiak,
hemen txagertzen den konstante horiekin ordezkatzen badituzue, ateratzen dana da 1,4, bider 10 ber minus 12 metro. Hori da ateratzen dana. Beste gauza bat interesantea, ikusten da nola tita 0 bada, orduan desbirakitez badago, orduan uinluzioaren aldaketarik ez dagoela, hori esperimentuan ikusten zana, eta zenbat eta tita handiago izan, orduan aldaketa handiagotzen dela, eta aldaketa maksimo izango dugu, tita hori piren berdina dugunean. Orduan, gero bestaldetik, interesantea da ikustea zein den Comptonen uinluzeraren magnitude ordena, hau da, uinluzeraren aldaketa neurgarria izateko, hasieran sistemak fotoiak duen uinluzera magnitude ordeneko honekoa izatea komenigarria da, hau baina askoz handiagoa bada, ikuskorrekin gertatzen dana, orduan aldaketa oso txikia, nabartezina izango litzateke, bai? Eta bestaldetik, uinluzeraren aldaketa maksimoa izango da, justu, Comptonen uinluzeraren bikoitza. Tita berdin, piren berdina dugunean. Beraz, ikusten du ze erraz, azalgarria den, berak egindako esperimentua, baina horretarako hurbilketa bat egitea beharrezkoa izan da, batez ere gero prozedura matematikoa, erabitako prozedura matematikoa, erabat errasteko. Askotan ezaten dugun bezala, fisika hurbilketak egitearen artea da. Zenbat eta zehatzago izan gauzak ez dira, ez dute izan behar hobeak. Importanteak ez diren gauzak nolabait arbuiatzea, bakarrik geratzea importanteak direnekin, fundamentalak direnekin, eta horrek nolabait horrekin gauzak argiago eta simpleago izan daitezen. Beraz, Compton esperimentu honetan, berriro ere, horrek zeukan helburu gai horretan, da indartzea nolabait, fotoien partikularen izaera. Bestaldetik, hementxe dagoen masa elektroiaren ordezkoa jartzen badu protoiarena, edo handiagoa dana, orduan kasu honetan uinluzeraren aldaketa erabat arbuiagarria izango litzateke, ze elektroiak edo protoiak hartuko lukeen energia erabat arbuiagarria izango litzatekelako. Orduan, nolabait kasu horretan, beraz masa handiagotzerakoan, edo protoiarekin dagoen sakabanak eta aztertzerakoan, orduan berreskuratuko genukeen nolabait emaitza klasikoan, non kasu honetan sakabanaketa, oda uinluzeraren aldaketarik ez dagoen esaten duen. Beraz, hementzen nolabait bi emaitza horiek berreskuratzen ditugun irudi honekin.